Kaixo, gaur urriaren 13 da, hortzeguna, ongi etorriak magazinera, gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu, lehenik eta behin Fernando Barrena, eurodiputatu ohiarekin, han segitzen du parlamentuan lanean, baina bere lana nolabait ere aldatu da, eta berarekin elkarrizketa aski interesgarri bat izango dugu, Europarlamentuaz bertaz, eta pixkat Europaren egoera kontestu geopolitiko berezi honetan, eta ondotik bigarren elkarrizketan Iraia de la Torrerekin egonen gara, bera Hordakoko kidea da, eta haiek zonifikazioaren aurkako manifestazio bat deitu dute, eta arrazoi hoien inguruan ere hizketatxo bat izanen dugu berarekin, baina has gaitezen lehenik eta behin betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. 1478ko urriaren 13an Cesare Borgia, Italiako kapitain generala eta kardenala jaio zen. Eta 1974ko urriaren 13an etak jarritako bomba batek 12 pertsona erail zituen Madrilgo Rolando izeneko taberna batean. 1983an berriz Washington DC eta Gaza eta Jerikoren autonomiarako printzipioen deklarazioa egin zen. Isaac Rabin eta Yasser Arafatek esku eman zioten elkarri. Eta 2007an, Fiat, Vodafone, McLaren, Mercedes eskuderia zigortu zuen ekoizleen txapelketan puntua kenduz eta $100 milioi isuna jarriz Ferrari zalatatu zuelako. Fernando Alonso eta Lewis Hamilton, piloto ofizialak, aske geratu ziren. Eta ikus dezagun ere, agendan zer dagoen. Gaur hortzegunean, lehenik eta behin liburu aurkezpena, Kale Gorriko umeak, Txantreako Malatestan. 7:00 berriz Katakraken, Alabako sareko emakumeak, erresistentzian aitzindari, historian atzelari, Josu Txuekaren eskutik hitzaldia. Eta baitere, Frankenstein agurgarria antzerkia, Zibibox kondestableen 7:30. Bihar hortziralean berriz, argazkilaritza mugikorrean ikastaroa 6:00 izanen da. Baitere, Lier eta Pleuraren kontzertuak Totemaretoan 8:00. Eta larunbatean berriz, Biltokiko gazte eguna Besta Txantrean 10:30 aurrera. Baitere, udazken koloreko ipuin kontaketa Zabalguneko Zibiboxean 6:00. Eta azkenik, Uniko Teatro Paraiso antzerkia Atarrabiako kulturretxean 7:00. Eta larun batean ere ekitaldiak egongo badira, igandean hasiko da Nafarroa Oinezen egun handiena, Tafallan 10:00 aurrera. Ta ikus dezagun ere bai, gaurko egunkarien azaletan, ea zer agertu den. Diario de Notiziasen azalean, 9.300 pentsio hilean 3.000 eurotik gorakoak izango dira Nafarroan datorren urtean. Estatuak 8,5ko balioa handitzea aurre ikusten du. Lehen aldiz, ezintasunak eta erretiroak 6,6, 3.000 eurotik gorakoak izango dira. Talde handienak 650 eta 750 euro artean kobratzen du. Argazkian berriz, Laura Jimenez eta bertze emakume batzuk Yamaguchi parkean eta izenburuan ikerketak funtzionatzen du horregatik gaude bizirik. Bularreko minbizi metastasikoaren elkarteak tratamendu berrietarako laguntza eskatzen du. Eta bertze berri batean, Esako urtegia maila historikoetan lehortearen ondorioz 52,9 hektometro kubiko. Diario de Navarran berriz lerroburu nagusian, gazteen osasun mentaleko adituak ohartarazi dute ez dagoela baliabide nahikorik, naiz eta Nafarroan kasu kopuruak gora egin duen. Sarriugurengo eta Txantrako espezialistek lekurik ez dutela salatu dute. Psikologo eta psikiatrek 120 kontsulta gehiago hartatzen dituzte pandemiaren ondoren. Argazkian, zaldi andana bat eta izenburuan zaldiek martzila bete dute. 200 zaldizkok hartu zuten parte 10.000 lagun bildu zituen jardunaldi batean. Eta bertze berri batean, Guardia Zibilak gorputzen arteko koordinazioa eskatu du Nafarroan. Gara egunkarian, Euskal Subiranotasunaren defentsak kontrapuntua ematen dio Guardia Zibilari. Urriaren 12an EH Bilduk Euskal Herri burujabe eta barneratzailea aldarrikatu zuen eta Espainiako gobernuko ordezkariak berriz Institutu Armatuaren irudia eta historia
garbitzen saiatu ziren. Argazkian kontzentrazio jendetsu bat eta izenburuan haserrea bertze sexu eraso batengatik oraingoan Basaurin. Berri gehiagotan, argia lehen aldiz erortzen da urtebetean, baina ez faktura. Eskozia arazoa ezabatzeko eztabaida ekiditea. Eta azkenik, Euskal Pilota selekzioaren ofizialtasuna eskatzen dute. Berri egunkarian, lehen argazki batean, Euskal Herria ordezkatu nahi dute. Miarritzen jokatuko den munduko pilota txapelketan Euskal selekzioarekin aritzeko eskubidea aldarrikatu dute pilotariek. Bertze berri batean, AHT-aren korapilorik handienak askatzeko. Espainiako gobernuak iragarri du obrak gutxienez 2028ra luzatuko direla. 4.200 milioi euroko aurrekontua zuten lanek, baina 7.000 milioi xautu dituzte jada. Bertze argazki handi batean, Sultana Kaia ekintzailearen hitzak. Indarra berezkoa dugu emakume sahararrok, horregatik gaitu Marokok jo puntuan. Eta bertze berri batean, Errusiak ohartarazi du Europak ez duela gas nahikorik izango negu gogorra heltzen denean. Azkenik Euskal Herria irratian, kaleratzez hitz egiteko bilduko dira gaur Siemens eta sindikatuak. Siemens Gamesako enplegu maila bilduko da gaur Zamudion, Bizkaian. Bertze berri batean, Iruñeko udalak baztertu du Sanduzelaia etorbideko biribulgunea lurperatzeko proiektua. Eta azkenik, abiatu dituzte sarean euskaraz jardunaldiak. Europa hitzen dugu ondizetan telebistan, eta azken aldian gero eta gehiago. Eta beti izaten da zerbait urruna guretzat hitzen ditugu eurodiputatuak daudelan, Hankamaran, Bruselan, ez dakit non. Baina gerran pixkat urruna egiten zaigu guri, eta hain zuzen ere gaur zortea izanen dugu, hori pixkat hurbilagotik ezagutzeko, gurean Fernando Barrena eurodiputatu hoia dagoelako, orain berriki bukatu du, antxen bere etapa iraiaren 2, okerrezpanago, eta pixket bere esperientzia solasteko, hemen zorionez dugu. Arratsaldeon, Fernando. Arratsaldeon. Mil esker etortzeagatik, denboratxo bat hartzeagatik. Etapa baten amaiera ez, Fernando? Bai, lan egiteko modu baten amaiera ez. Dakizuenez, hauteskundeetara aurkeztu ginen plataforma elektoral baten barruan, orain Errepublikak, eta hor eurodiputatu bat partekatu genuen Galiziako bloke nazionalistarekin, eta beraz, azkeneko urteterdi honetan, legealdiaren azkeneko urteterdi honetan, beraiei dagokie eurodiputatua kargu hori hartzea. Hango legealdiak 5 urtekoak dira, beraz ni 3 eta erdi eta beraiek 1 eta erdi emango dute. Horren erreleboa eman dugu, orain irailean bertan, eta nik jarraituko dut bulegoan lan egiten, talde parlamentarioarentzat lanean, eta EH Bilduren bulegoa Europar Parlamentuan mantentzen, baina ja beste modu desberdin batez, legealdiaren amaiera arte. Ez zara egongo parlamentuan bertan nola? Bai, egongo naiz, bulego bat jarraitzen dugu mantentzen, eta beraz, parte instituzionala parte utzita, zeren egia da, ez naiz egongo ez osoko bilkuretan, ez batzordetan, baina EH Bilduren agenda politiko osoa parlamentuan eramaten jarraituko du. Beraz, hemen berrizarren entzaitugu ondiz ikusiko? Noizean behin bai, saiatzen naiz etortzen maiztasunarekin, bai. Pero nik kuriosidade handia pentsatzen dute ikusleek ere bai, nola da parlamentuan eguneroko lana, zer da han egotea? Parlamentua Europar Parlamentua instituzio erraldoia da, ez? Eta beraz hor lanean hasten danean oso importantea da, eta gehien bat parlamentari bakarra daukaten alderdientzat, indar politikoentzat oso importantea da planifikatzea, ze gairen inguruan egin nahi duzun lan egin eta zertan zentratuko duzun, zer lehentasun markatuko duzun. Hain zuzen, handik 700 parlamentari, 20 bat batzorde, denek izugarrizko lan pisuarekin ito egiten alzaitu segituan. Beraz, lehentasun horiek markatuta, importantea da hortan zentratzea eta horri jarraitzea. Idei bat egin dezagun, naiz eta 20 batzorde egon, normalean diputatuak egoten dira batzorde batean edo bitan. Eta
hori egiten dute inguruan ekipo bat badaukatelako horrek sortzen duen lan guztiari erantzuna eman ahal izateko, ez? Beraz, informazio uholdea dago eta kontuz ibili behar duzu bestela instituzioak jan egiten zaituelako. Baina behin lehentasun horiek markatzen dituzunean eta, bueno, pues, ez da hain zaila martxa bat hartzea eta lan hori egitea. Hemendik eta zure buruari jartzen diozun edo zure alderdiak hautetxeari jarri egiten dion agenda politikoarekin batera, ez? Ez da ahaztu behar, han naiz eta martxa instituzional bat egon, han Europa osoko alderdi politikoak badaudela ordezkatuta parlamentu horretan, eta beraz lan politikoa, interlokuzio politiko bat garatzeko aukera ezin hobea dela. Karo, eta gaiak dira 1001, ez? Erran edu, karo, dituzun fronte guztiak. Hortaz behar da, hori da, han esaten da Bruselan 21.000 lobby edo interes talde ordezkatuta daudela, ez? Eta beraiek gehienek egiten dute lan bat parlamentuari begira 1000 interesguneren arabera. Hortaz gain, lan esan genezake instituzionalagoa eta horre guztiak egiten du poltsa ikaragarri bat, non egin dezakezun lan, orain berriki adibidez onartu egin den bezala kargagailu bakarraren lege proiektuaren inguruan, edo eta Ukrainiako gerrari dagokion guztia batetik, edo bestetik errefuxiatuak eta migrazio politikak, eta izugarri handia da, eta kubritzen duen espektroa ikaragarria da. Lobby hauek, erran duzu 20.000 lobby inguru, hauek zer dire enpresa pribatuak eta baita ere ONG-ak eta bertzelako... Hango jerga hortan lobbytzat ulertzen da presio talde bat, interes bat daukan talde bat, berentzak duzolako giroan lobbytzat hartzen da, ez dakit, pate fabrikatzaileen elkargoa, kate elkargo europar bat, eta eskatzen dira beraien interesa gordetzeaz, eta beraz presio bat egiten dute parlamentuari begira eta komisioari begira, edota Saharako, Mendelbaldeko Saharako fronte polisarioa. Ere handago lan egiten, lan politiko bat egiten, biak lobbytzat hartzen dira. Igual lobby entzuten dugunean, segurazki buruan daukagu zerbait lotuago interes ekonomiko enpresarialekin, ez? Baina, denetarikoak daude, eta esaten dizuan bezala, 15.000 eta 20.000 artean daude ordezkatuta Bruselan lan egiten. Politikoki, han instituzio europarrak egonda, holako erakunde horien guztien zentrogune bat da, eta parlamentuari begira ere egiten dute presio lan eta harreman lan bat bai. Eta, claro, ordezkaritza hori da nolabait ere ofiziala, ez? Osea, da han daude modu ofizialean. Badago lobby erregistro bat, non parlamentura lan politikoa edo presio lana egitera sartu nahi duen edo zeinek bere burua aurkeztu egin behar duen, eta baldintza batzuk bete, eta bar, hori nahiko araututa dago. Eta gero hori ere kuriosoa da, nola izaten da presio hori? Bulegoko batea jotzen dizute, noiz behin? Bai, denetarikoa izaten da, presio igual xumena da email bat igortzea, ez? Esaten ez dakit nortzuk gea, hau nahi dugu, eta zurekin nahi dugu bildu, edo bakarrik informazioa hautetxearen eskutan jarri, edo eta pasata baita ere batzuk sartzen dira, eta bate hotzean jo, eta zurekin egon nahi dutela, eta zitak lotu, eta ez dakizen bat, eta nahiko horrelakoa lan hori, edo bestetik ere lobby lan klasikoagoa, ez? Nolabait ere, gonbidatzen zaitugu, ez daki nora, etorri eta gure fabrikak ikustera, bidaia bat, ez dakizen, gauza horiek egiten dituzte ere, bai. Guk printzipioz legealdia hasieratik erabaki genuen oso gai zehatzak ez baziren eta interes sozial bat zeukaten gaiak ez baziren ez ginatekela sartuko lobbyen interlokuzio lan hortan. Izugarria da, gainera jende horri guztiari kasu minimo bat egin ahal izateko beharko zenuke ez dakizen bat dozena pertsona lan horri begira egunerokoan, adibidez, emailean bakarrik 100 email jasotzen delako egunero
eskaintzak eta eskaerak eta holako gauzekin. Osa, zuek ignoratzen dituzu egunean, ez dakizen bat... Bai, asko eta asko. Ez litzateke modurik ere egongo lan egiteko, eta gero nire ustez ere ikuspegi politiko batetik uste dut eurodiputatuaren lana ez dela interes ekonomiko, esan genezake partizanoak dituzten enpresekin biltzea, lehen esan dudan bezala, horren atzean ez badago eragin afektazio sozial bat, bai ez dakit ze lekutan daukaten garrantziagatik enplegua dela edo bestelako gauzak direla, nik uste dut ez dela oso bidezkoa. Beraiek eskubidea daukate hori egiteko, baina nik uste dut ere besteok ere badugula eskubidea mugak jartzeko eta esateko onaino. Karo, gero erraten dugu 10.000-20.000 lobby eta badirudi kontu arras demokratikoa dela, zalantza bat, karo, pentsatzen dut hor, denak ez duela pixu berdina izango. Hau da, baldin bada nizer dakit, Bach grupo empresarial edo Volkswagen, ez da izango frente polisarioaren indar berdin, erran nahi dut, karo, erraten dugu lobbyak, baina hor pentsatzen dut egonen direla peso pesado horietako batzuk. Abioi fabrikatzaileen klusterrak edo diru asko eta presio egiteko kapazitatea handia daukaten taldeak. Horiek adibidez, Europar normatiba aldatu egin nahi badute norabide zehatz batean, ikusten dutelako txarra dela beraien interesentzako, hasten dira mugitzen eta beraiek badakite neurtzen, gainera segun ze taldekoa den eta segun ze joera politikoa daukan eta bar, eurodiputatuak banan-banan topatzen, informazio ematen, gauzak eskatzen, presionatzen eta bar, beraien interesen araberako bozkak, azkenean bozkak direlako, eman ditzaten. Hori gertatzen da. Teorian, esan dizuen bezala hori nahiko araututa dago, eta badira praktika batzuk ez direnak onargarriak eta bar, baina, gero ere badakigu horren guztiaren atzean ere zer mugitzen den, eta batzutan, gauza guztietan bezala, egongo direla, nik ez dakidalako, beste inzentibo batzuk agerian, behintzat hasiera batean ez daudenak. Eta gainera, inzentibo horietaz ari garenean, ez naiz bakarrik erosketa, borondate baten erosketa batetaz, nahiko burdoa da, eta baizik eta, mesede trukaketak, haizu, bultzatu zazu hau, eta jarri zaitez nire alde, nik etorkizunean jakingo dudalako, ate birakarien fenomenoa, adibidez, ez da bakarrik estatuetan ematen, maila europarrean ere ematen da. Eta badira eurodiputatuak talde handietan integratuta daudenak, euren agintaldiak bukatzen dituzenak, bat, bi edo hiru edo behar direnak, eta gero enpresa handietan birkokatu egiten direnak, ez hori nahiko. Kudeatzaile onak izango direlako. Bai, seguro, hortik nijoan. Presio horietako bat nik ulertzeko eta pixket modu ulertaraxean errateko, izaten alda adibidez etortzen zaizula Volkswagen bat, eta erraten dizula, haizu, kasu honetan, bozkaketa honetan, hobeduzue hau egin bertzenaz, kontuz, agian Nafarroko Volkswagen, ez dakitze ekoizpen, akituko du Berlinen eta esan, holako... Bueno, adibide bat izan liteke, ez da gertatu, baina, bai, adibide bat izan liteke, bai. Normalean ez dira hain zehatzak, baina bai, etorri daiteke kotxe fabrikatzaileen pool bat, elkargo bat, eta esaten dizu, haizu, orain tratatzen ari den karbono isurketen normatiba berri murriztaile honek nahiko arazo sortzen dit honegatik, eta agian lanpostuak galdu litezke, ekonomikoki zama izango luke, mesedez, Bai, hori izan daiteke, nahiko erraza. Edo gogoratzen dut eta berriro zitatuko dizut, pate fabrikatzaileen elkargoa etorri zen, legealdi hasieran esaten, nahi gintuztela beraien fabrikaren bat erakutsi, gonbidatzen horietako fabrika bat bizitatzera joateko, esaten zutelako beraiek animaliei trato duina ematen dietela, eta bar, kezkatuta,
bai, parlamentua ere ari zelako tramitatzen animalien ongizatearen inguruko iniziatibaren bat, ez? Eta, klaro, gauza horiek eragiten zieten eta ekonomikoki nolabait kaltea handia honen zen beraien ustez. Bueno, orduan, gauza bio guztiak egiten dituzte. Azkenean, parlamentarien bozkak modu batez edo bestez aldatzeko edo norabidetzeko beraien interesen arabera. Handiz jende, nik uste eszeptikoa izaten dela Europako kontu hauekin, arron urrun egiten zaigulako, akaso, ez gulako, ez? Nolabait gurea sentitzen, edo guk eragiten dugula sentitzen, Europan egotea, Fernando, garrantzitsua da? Bai, nik uste dut garrantzitsua, nik esango nuke derrigorrezkoa. Eskubidea daukagu nahi dugun beste eszeptiko izateko, eta segurazki eszeptizismo hori ongi oinarrituta egongo da, behintzat arrazoituta baldin bada, eta ez bada utzikeriagatik. Arrazoi asko dauzkagulako kritikoak izateko Europar entramatu instituzional horrekin, ez? Nik uste dut, hortan nik ez daukat inongo dudarik. Baina posizio kritiko horretatik nik uste dut baita ere egon beharra dela han, lehenik eta behin zer gure bizitzetan horrenbesteko eragina daukan aktibitate horretan, zer egiten den ezagutzeko, informaziorako sarbidea edukitzeko, eta baita ere, inkluso gure txikitasunaren baitan, Euskal Herria herri txikia delako Europar testuinguruan, eragiteko aldugun bezala, nahiz eta Euskaldunak gutxi izan, integratuta gaude talde parlamentario handiagoetan, eta guk hor laguntza bildu dezakegu ekimen ezberdinetan posizio bat adierazteko, edo eta inkluso gauzak aldatzen saiatu ahal izateko. Hori plano praktikoagoan, gero bestetik plano politikoago batetik Euskal Herria Bildu bezalako talde politiko batentzat garrantzi handia dauka politikoki bertan egotea, lehen esan dizudan bezala, Europa osoko talde politiko handienak ordezkatuta daudelako gune bakar batean, ez? Eta beraz, aukera handiak ematen ditu harreman politikoetarako. Ezkerraren esparruan, adibidez, ezkerreko parlamentari guztiak han daude parlamentuko pasillo batzuetan bere belogoekin, eta zuk egin dezakezu, beraiekin egon zaitezke 2-3 goizetan, bestela lan hori bera egiteko eta jende hori berarekin egoteko beraien herrietara joan beharko bazenu, ez dakit zer ezakitzen hilabeteak beharko zen dituzke. Eta beraz horrek laguntzen dizu harreman politiko onak egiten jende horrekin guztiarekin, eta horrek harreman horiek ekartzen dute ezagutza eta baita ere ezagutza eta ez bakarrik ezagutzeagatik. Egiten dena ezagutzeagatik, Europa osoan ezkerraren posizioetatik kudeaketa instituzionalean hainbat arazori ematen zaien erantzuna, ezagutzetik, eta baita ere gero pentsatzetik horrek erabilpenik edo izan lezaken Euskal Herrian, edo gauza asko dago. Nik uste dut onurak oso importanteak direla. Eta esaten izun, inkluso posizio kritiko batetik, guk posizio kritikoa daukago egongo Europa honekiko, bestelako Europa bat nahiko genuke, nahiz eta Europan eremu geografiko eta politiko bezala hartuta sinetsi egiten dugun, baino ez Europa honetan. Fernando, ni galdera potolotik galdera potolora noa. Claro, eszeptizismo horren pentsatzen dut arrazoi nagusietako bat da, ez dela sinesten hori demokratiko egia denik. Ez dakit, zer errango zen zentzu horretan iruditzen zaizu, Europarlamentua zerbait demokratikoa dela? Bueno, gabezi handiak ditu. Zergatia, nik uste dut, beste esan genezake dagoela Europar instituzioei eman zaien arkitektura hortan, ez? Arkitektura horrek berak defizit demokratiko handiegiak ditu. Hor, arkitektura hori asmatu zutenek egin zuten saiakera instituzioen arteko oreka bat bilatzeko, baina azkenean sortu den emaitza
nik uste dut gutxienez auzitan jarri genezakela. Hasteko, Europar Parlamentua, kuriosoa bada ere, parlamentu bat da, baino ez dauka ekimen legegilerako eskuduntzik. Hori oso kuriosoa da, parlamentu bat ekimen legegilerako aukerarik gabea, non dago, gertuago dauzkagun parlamentuetan, Iruñekoan, Gasteizkoetan, han ordezkatuta dagoen hautetsiak uste baldin badu, ez dakize gauza gaizki araututa dagoela, edo ez dagoela araututa, edo hobe arautu beharko litzakela, montatzen du proposamen bat, eramaten du plenora, diskutitzen da, landu egiten da. Europar Parlamentuan ez. Europar Parlamentuan nik ezin dut eraman proposizio legegile bat, hortaz eztabaida bat egon dadin eta prozesu bat ireki dadin. Hori Europar Komisioak bakarrik egin dezake. Nik ikusten baldin badut, ez dakize gauzatan, legedi Europarra aldatu beharko litzakela, edo sortu beharko litzakela beste legedi berri bat, eraman behar dut parlamentura mozio bat babesa bilduko duena Europar Komisioari eskatzeko, mesedez, ikusi dugu hau eta beste gaizki dagoela edo ez dagoela, eta mesedez egiguzu proposamen bat. Nolabait pixket, Espainiako Senatuaren funtzio antzeko bat izaten aldu? Bueno, ez da inbeste, porque gero parlamentuak badauka kapazitatea lege hori osatzeko, baina ez dauka iniziatibarako proposamenik. Eskatu behar dio komisioari, ez? Senatuaren papera beste bada, bigarren kamara bezala. Baina hor komisioak igorri behar duena, hortaz arduratu egiten da parlamentua, besteak beste, beste gauza batzuetaz. Hor da ko-erabakitze prozedura famatu hori, parlamentua, komisioa eta Europar Kontseiluaren artean egiten dena. Orduan oso komplikatua da, eta azkenean ikusten da nola adibidez parlamentuan bukaeran onartu egiten diren gauzak aldatu egiten dira parlamentutik kanpo, gehien bat Europar Kontseiluari ez zaiolako ongi iruditu. Eta hor daude estatuak, eta azkenean daukagun arkitektura instituzional honetan estatuen borondatea inposatu egiten da parlamentuak erabakitakoaren gainetik. Eta nik uste dut, arkitektura batean zeozer zaindu egin behar bada izaera demokratiko hori babesteko da hori, herritarren borondate zuzenaren ondorioz sortu egiten diren instituzioak zaindu egin behar direla, hain zuzen hor dagoelako ordezkatuta herritarren borondateak kasu honetan Europar Parlamentua bere gabezia guztiekin. Eta beste aspektu bat, nire ustez oso kritikagarria dana da, Bruselan top jobs deitzen diren horien betetzea edo izendatzea. Top jobs deitzen dituzte Banku Zentral Europarraren zuzendaria, komisioko presidentea, kargu horiek guztiak gela ilunetan estatuen artean egiten diren bilera batzuetan erabakitzen da, nori izango den Banku Zentral Europarreko burua, edo lehen esan dizudan bezala, Europar Komisioko burua. Hau bai dela, nire ustez, izugarria eta argumentatu ezina nola horrelako instituzio baten burua sistema demokratiko batean parlamentuak aukeratu beharko luke, ez? Azkenean, komisioak egiten du gobernu baten funtzioa, ez da gauza bera, inondik ere, horre Europar Kontseilua dagoelako, baina gobernu baten funtzioa egiten du, eta horren burua, birloketik aukeratu egiten da, esan dizuen bezala, gela ilunetan egiten diren ituren ondorioz. Horregatik erraten da, Fernando, onditzetan hori, parlamentua bai dela demokratikoa, baina gero Kontseilua eta komisioa ez direla demokratikoak, hori entzuten da onditzetan kritika hori. Bai, hori da, komisioa gehien bat. Estatuen artean erabakitzen da nortzuk osatzen duten, nortzuk diren komisarioak, baina okerrena oraindik ere norden burua, ez? Parlamentuak ez dauka apenas esku hartzerik komisioko burua izendatzerakoan, eta hori defizit demokratiko larria da. Horrek badu aldaketarako aukerarik?
Egon zen saiakera bat, aurreko legealdian, Spitzen kandidaten sistemaren bidez. Spitzen kandidaten sistema hortan, lortu nahi zena zen, batetik parlamentuaren esku hartzearen bidez, eta gero baita ere hauteskundeetan, Europar hauteskundeetan, zuzenetan, herritarrek egindako hautaketen bidez, komisioko burua izendatu ahal izatea. Nolabait, irudikatu ahal izateko komisioko buru izango zana, herritarrek modu zeharkako batez bada ere aukeratua zela, ez? Onartu egin zen sistema hori, azkeneko 2019ko hauteskundeetan martxan jarri egin behar zen, baina denek, kontseiluak eta komisioak egin bat bestalde batera begiratu zuten, eta berriro nahiago izan zuten ohiko kargu banaketari eutsi, eta horrela egiten dira gauza horiek guztiak, segun momentu hortan zein den posizio behan dagoen joera politikoa, Europa osoa hartuta, eta gero hartzen dira olako ekilibrio zailak, kargu guztietan gizonak, emakumeak generoa batetik, gero geografikoa, ez izatea denak ipar Europakoak edo hegoalde Europakoak, eta ez bat, azkenean olako pasteleo politiko batzuk, kasu honetan Ursula von der Leyen komisioko presidente izateko. Fernando, Europar Batasuna deskomposizio egoera batean dago? Nik esango nuke ezetz, baina arrisku betean dago. Arrisku betean zergatik bi arrazoi nagusiengatik. Batetik, Europar Batasuna desegin, eta ez naizari, lehen aipatu dizudan ikuspegi kritiko horretatik, Europak zer izan beharko lukeen, edo zer den eta zer ez lukeen izan beharko, ez? Segurazki hortan, ikuspegi esan nahi dut oso, ez ginateke oso ados jarriko orain Europaren destinua manejatzen dutenekin. Baina hori aparte utzita, ez? Eta ulertzen baldin badugu Europa badela politika egiteko esparru garrantzitsu bat, sinesten dugula hortan, badaude indar oso potenteak hori errotik zalantzan jartzen ari direnak. Ez dutenak inondik ere estatu klasikotik goragoko inongo instituziorik estatu horren kompetentziak partekatzeko edota, ez? Eta hor, azkeneko aldi honetan, azkeneko denbora honetan, eskuin muturreko alderdiak goraka joan diren neurrian, posizio hori indartu da izugarri. Eta ez dezagun ahaztu, eskuin muturraren presentzia estatuetako gobernuetan ez dela dagoeneko anekdota bat. Lehen hitz egiten genuen eskuin muturraz oso modu anekdotikoan, gero hasi ziren sartzen ekialdeko herrietako hainbat estatu gobernutan, hor gehien bat ezagunenak Bisegradoko taldeko horiek deitzen dutenak. Bisegradoko taldea da Poloniak, Txekiak, Eslovakiak eta Hungriak osatzen dutena, eta orduan lau estatu horietan eskuin muturra dago gobernuan edo gobernuan zuzenean eragiten, eta horren adibidez, ja ez da ekialdeko fenomeno bat bakarrik. Suedian, azkeneko hauteskundeetan, eskuin muturrak oso posizio adierazgarria lortu du, oraindik ez bada erresolbitu ere nola geratuko den egoeraan. Suedian, ongizatearen estatu paradigmatiko batean, eskuin muturra sartzeko... Sozialismo demokratikoa deitu diote bat. Hori da, eskuin muturra sartzeko arriskua dago, eta Italian, dagoeneko, badakigu, eskuin muturrekoa izango dela horreko gobernua. Beraz, eskuin muturreko populismo horiek guztiek, amankomunean daukatena da hori, Europarekiko oso jarrera ez kritikoa, baizik eta suntsitzailea, ez dute Europan sinisten, inongo Europatan ere, edonolakoa izan da ere, eta beraien ustez, Europar integrazio proiektua ez da elikatu behar den zerbait,
baizik eta beraiek uste dute garaia heldu dela azkeneko hamarkadetan estatuek Europari utzi egin dizkioten eskuduntzak berreskuratzen joateko eta beraien posizioa pasatzen da berriro, estatu-nazioa, edo nazio-estatua hobe esan da, nazio-estatu hori berriro indartzetik eta gotortzetik. Eta hortik gora ezer ez utzita holako eskema bat, ez? Eta beraz, horrek Europa jartzen du guztiz arriskuan, nik uste dut, lehenengo aldiz, azkeneko 30 urteetan, Brexita horren, fenomeno horren hasiera bat besterik izan. Brexita eskuin-muturreko posizionamenduen agerraldi bat besterik etzan izan, funtsean. Eta gero, bigarren problema latza Europak daukana da, igual bere arrakastaren erruz, esan genezake, ez dela kapaza izan posizio propio bat finkatzeko mundu mailako botere politikoaren banaketa hortan, joko geopolitiko hortan, eta ikusten ari gara, adibidez, momentu honetan, nola Ukrainiako gerra ondorio latzak egarriko dizkigun honetan, Europak ez duen jakin posizio propio bat mantentzen, eta nazioarteko politikagintzari dagokionean estatu batuarren interesen menpeko entitate bat besterik ez den, eta hori ari da bere posizioa izugarri ahultzen. Esan genezake mundu mailako joku geopolitikoan pasatzen ari dela, edade bat daukagunok, gogoratzen dugu mundu bipolarra, Estatu Batuak eta Sobiet Batasuna ondoratu zenean, gelditu zen mundu unipolar bat, Estatu Batuek lideratu egin zutena urte luzez, Estatu Batuen gainbera etorri egin zen eta jarraitzen dute, gainbera hortan, baina hala ere Estatu Batuak dira eta mundu mailan izugarrizko erreferentzia dira. Eta modu gainbera horrekin batera, etorri egin zen Txinaren potentzial ekonomikoaren sorrera. Beraz, esan genezake sortzen ari den mundu multipolar hortan, Estatu Batuek eta Txinak badaukate ziurtatuta beraien posizioa kuadrilatero horretan, eta falta da erabakitzea zeintzuk izango diren beste botere referentzia gune globalak, unibertsalak. Ukrainiako gerra nire ustez hortara dator. Putinek esan egin du, aizue, mundu mailako boterea banatzen ari zareten honetan, jakizue Errusia bokazioa daukala hor erpin batean egoteko, izkina batean egoteko. Gu herri boteretsua gara eta gainera buru nuklear asko dauzkago, Estatu Batuarrek beste. Kontuz gurekin. Hortara dator gerra. Eta laugarren erpin hortan, bokazioz Europar Batasunaren kokapen bat eman beharko litzateke, Europar Batasuna izan beharko luke mundu mailako botere politiko-ekonomikoaren eta barraren referentzigune bat, baina ez dago gaur gorkoz kuadrilatero horren postua betetzeko moduan, hain zuzen, bere proiekzioa globala, esan dizuen bezala, erabaki delako, agintzen dutenek erabaki egin dute, izango dela beti ere Estatu Batuarren interesen menpeko zerbait. Eta beraz hori ezinezkoa da. Europar integrazioa azken muturreraino eramatea, Europa integrazio politikora eramateko prozesu hori ezinezkoa da, baldin eta mantendu egiten bada Estatu Batuarren menpeko filosofia hori NATOren bidez edo bestelako erakunde militarren bidez. Interesak kontrajarriak direlako eta Estatu Batuarrek ez dutelako inoiz utziko munduko inongo txokotan, inongo integrazio erregional ekonomikorik indarra hartzen haien interesetatik kanpo, beraien interesei agian
aurregin ahalko dietelako, ez? Hori horrela da, estatu batuarren mentalitatea horrelakoa da definizioz. Eta tristena hori da, ez? Europa bera ari dela bere zuloa pixka bat egiten testuinguru politiko honetan eta gehien bat Ukrainiako gerraren testuinguruan. Fernando, da, zerbaitik ez dudana ongi ulertzen, ez dudana nolabait ere erabat sinesten, erran nahi dut. Europak egiazki bere interesen kontra jokatzen ari du, nola da posible hau gertatzea, erran nahi dut. Zeren ondorio dau? Hau da, nolabait ere, estatu batuetako hegemonia kultural baten ondorio, eta hor dauden liderrek nolabait ere, lerratzen dute modu ez erabat razional baten estatu batuekin, edo egiazki badire interes batzuk kostatzen zaizkigunak ikustea eta agian egiazki polarizatzen ari den mundu batean Europak erraten du kontuz, agian hobe dugu estatu batuekin lerratu eta egiten badugu bloke bat, agian gai gara aurre egiteko Txinari. Erran nahi dut batzutan pentsatzen, ez dakit nik hain ez interesekoa izanen den. Bueno, daude interes politiko eta ekonomikoak. Interes politiko ideologikoetan, interes ideologiko eta politiko hori erreparatzen badiegu, hor badira batzuk, eta gehien bat, momentu honetan, alderdi popular europarraren familiako alderdiek, eta sozialdemokratak gehien bat ere bai, behintzat praktikan horrela erakusten dute, horiek sinesten dute, badagoela modu bat gauzak egiteko, eta nazioarteko merkataritza, edota harreman politikoak, ze printzipioaren arabera mantendu egin behar diren, liberalismoaren printzipioen arabera eta bar, eta beraz, horiek sinetsi egiten dute bloke bat egin behar dela beti estatu batuarrekin, eta beraz, Europa horren parte izan behar dela, ez? Eta beraz, hor mantendu egin behar direla aliantza horiek, eta gehien bat NATOren existentziak horri erantzuten dio, ez? Da, defentsa sistema bat esaten dute. Hori zalantzagarria da, ze bere azkeneko interbentzioak defentsarako baino erasorako izan du dira, ez? Baina, inkluso onartuko bagenu defentsarako eskema bat dela, izango litzateke lehen aipatu dizudan eskema neoliberal horren defentsarako eskema militar bat, ez? Gauzak mundu ordena ulertzeko dago modu bat eta modu horren defentsarako eskema bat. Neoliberalismoaren defentsarako eskema bat, eta azken finean sistema kapitalistaren defentsarako eskema bat. Horiek hortan bat egiten dute, ez? Zer gertatzen da, gero plano ekonomikoan, lehenengoaren ondorioz, badaudela ere kezka handiak, Europa bere kabuz kapaza ote litzateken Txina bezalako potentzia handi bati aurre egiteko edo beste mailatik ego batean Errusiari berari ere bai, ez? Eta orduan horiek beraiek gauza bera ondorioztatzen dute, ez gara kapazak izango, edo auskalo, bazpadere bilbildu gaitezen Amerikarrekin botere banaketa hortan, eta gotortu dezagun eskema, eta segi gaitezen elikatzen NATOren eskema militarra eta eragin politikoaren eskema hori, ez? Nolabait ere, Fernando, nik ulertzeko, Europak erraten du, edo ez, ideia hauek erraten dute, ez garen ez gai lehiatzeko Txina eta Errusiarekin ekonomikoki lehiatu beharko dugu, bertze plano batean, eta hortarako handiagoak izan behar dugu, eta benetan boterea daukatenekin lerratu. Hori da beraia daukaten historia. Zer da nire ustez honen atzean, zeintzuk dira honen atzean dauden akatsak? Akatsa bat da, lehenengoa, ze sistema defendatzen ari den, da sistema kapitalista huts bat, non onura ekonomikoa besterik ez da lehenesten, baina bigarrenik, Europari begira, lehen esaten izun bezala, eskema hori onartzeak suposatzen du, onartzea ere bai, Europa ez dela inoiz izango estatu batuen Txina edo Errusiaren maila bereko potentzia politiko-ekonomiko global bat. Eta beraz, mundu mailako botere banaketa geopolitiko hortan, Europa ez dela egongo, ez bada, estatu batuarren interesen posizio subsidiario
batean, ez? Eta hori izugarrizko tragedia da. Estatu Batuarrek, Estatu Batuetan ideologia desberdinak daude eta idei desberdinak eta ez dakizen bat. Baina Estatu Batuetan bai errepublikarrek zein demokratek erabat amankomunean daukaten gauza bat nazioarteko harremanei dagokionean da excepzionalitate amerikarrarena, beraiek uste dute berez deituta daudela munduko liderrak izatera, eta hori Estatu Batuetan ez du inork zalantzan jartzen, horrela da. Eta bigarrenik, horren ondorioz, beraien kanpo ekintza, bai, orientatuta egon behar dela unipolartasun hori, mundu mailako lidergo hori indartzeari, sendotzeari begira. Beraz, lehen esan dizuen bezala, horregatik Amerikarrek ez dute inoiz ongi ikusi munduko inongo txokotan ekimen erregional berriak sortzea, integrazio ekonomikoak edo bildu nahi izan dutenak, beraiek partaide ez badira. Bai? Eta horretarako, adibide bezala, orain sortu egin da integrazio regional bat defentsarako Australia, Zelanda Berria eta bar, eta hor printzipioz pentsa genezake, hori Amerikarrei ez zaie interesatzen, beraiek ez badaude, beraz zer erabaki dute, Australian da, begira non dauden, antipodetan, lotu, eta aliantza horren, nahiz eta geografikoki beraiek horrez egon, irlaren bat edo izango dute, segurazki, baina beraiek gehitu egiten dira, eta horregatik aliantza hori ditzen da AUKUS, United States, bai? Edota beste mila adibide bilatu liteke, ez? Baina beraiek saiatzen dira, kontrolatzen ez badute eta partaide ez badira, suntsitzen eta modu irekian ez bada ere, higatzen eta garatzeko baldintzarik ez ematen, ez uzten, eta bar, eta hori gertatzen da Europar Batasunarekin. Osea, Estatu Batuarrek definizioz ezin dute onartu Europa izatea erreferente politiko importante bat mundu mailako botere banaketa hortan, eta beti bilatuko dute beraien ekinbidearen bidez Europa izatea, lehen esan dizuen bezala, beraien kanpo politikaren menpeko eta subalterno bat. Eta hori tristena da Europako indar politiko nagusiak onartu egiten dutela horrela izatea. Ez dugu ikusiko integrazio politikoa bere azkeneraino eramatea, hori da Europak gobernu bat edukitzea edota integrazio politiko erabatekoa, bukaerakoa, jende horrek pisu politiko hori daukan bitartean, Estatu Batuarren interes politikoen kontrakoa delako erabat beraien ustez. Fernando, 1001 galdera egiteko gogoa ematen du. Bai. Ez da, galdetuko izut zerbaitola ea gaizaren modu sintetikoan odako galdera potolo bat irantzutea. Orain, hamarkada honetan, nola ikusten duzu pixkete Europaren etorkizuna? Erran nahi dut, posible da, nolabait ere erratea, orain ultraeskuinaren hamarkada datorrela, eta pixket honen aritik, eta Estatu Batuen lidergoaren eta mozkinen tengabeko bilaketa horretatik mundu gerra batean erortzea? Nik uste dut, Europaren etorkizuna ez dela, datozen 10 urteak ez direla Europaren urterik onenak izango. Nik uste dut mundu guztiak jakin badakiela, inkluso Europaren etorkizuna zein izango den erabakitzen duten horiek, zalantza handia dagoela horren inguruan, horregatik antolatu egin zuten Europako etorkizunaren inguruko konferentzia, baina emaitza ez zitzaien bat ere gustatu, egin nahi izan zuten herri iritziaren aktibazio bat sartu nahi izan zuten, modu apalean izan bazen ere, baina jendeari hitza eman, eta dinamika irekiak antolatu eta bar, eta jendeari aukera eman zitzaionez, jende askok erantzun zuen eta parte hartu zuen konferentzia hortan, eta baina emaitza ez zaila gustatu. Emaitza zaila gustatu,
emaitzan oro har apostu egiten delako Europa sujeto politiko bezala indartzearen alde. Eta hortarako proposatzen dira trataduen aldaketak eta gauza batzuk konferentzia behin bukatutakoan nahiko atzean eta gordeta gelditu egin direnak kajoi batean. Hobe ez galdetu. Horren ez da asko hitz egiten hortaz, ez? Konferentziaren zera hori guztia pasatu da eta ja ez da hitz egiten asko hortaz, emaitzak ez direlako beraien gustokoak izan. Eta arriskuak lehen aipatu dizkizudan horiek dira etorkizun labur batean. Zailtasunak handiak izango direla, eskuin muturraren eta posizio populista horien hazkundea nik uste dut modu batez beste ez goia jo duela eta ez dut uste holako esperientzia berriak etorri daitezkenik, nahiz eta Suediakoa iruditu zaidan izugarri kezkagarria, Suedia bestelako herri batean hori gertatzea, ez? Baina, esan nahi dut, ez gara egun batean altxatuko eta Europako estatu guztiak eskuin muturraren esku ez dira egongo, baina nahiko indarra bilduko dute, orain biltzen ari diren bezala, orain daukaten indarrarekin aski daukate, ez? Hainbat estatutan duten itzalarekin, ez dezagun ahaztu, Europako Kontseiluan erabakiak hartzeko gauza batzuk aho batez hartu egin behar direla. Aski da, estatu bat ateratzea esaten ez izateko, ez? Beraz, ez duzu erdiagei bat bildu behar, ez? Ez, nahikoa duzu zure posizioarekin eta beste batekin, pixka bat, sekulako kalapita eta blokeo bat sortzeko. Eta beraz, horrek Europari arazo latzak ekarriko dizkiona. Eta gero, nik uste dut, Europakaren etorkizuna erabakitzen ari da, Ukrainiako gerra honetan. Ukrainiako gerrari ze erantzun ematen zaion, arabera, irekiko dira bide batzuk eta beste batzuk itxiko, ez? Eta nik esango nuke, Europak gai honetan hartu duen posizioa lastimagarria dela eta ez duela bat ere lagunduko Europaren integrazio politikoa elikatzen. Aldiz, Europa bera ari da bere burua gero eta ahulago aurkezten, Europar herritarrontzat gerra honek izugarrizko arazo ekonomikoak ekarriko ditu eta hasi garaia ikusten eta negu honetan gero eta gehiago ikusiko ditugu, ez bakarrik hotza pasako dugula, baizik eta zailtasun ekonomiko handiak pasatuko ditugula. Eta azken finean, okerrena da, lehen esan dizudan bezala, Europaren ahultasun hori ez dela etortzen ari hartutako erabaki esan genezake oker batzuen ondorioz, mundu guztia ekibokatu daiteke, baizik eta besteen interesak elikatzearen ondorioz etorriko direla, ez? Auzokoaren txakurrari ari gatzaizkio ogia ematen, eta azken finean, Ukrainiako gerra hasi egin zen, Estatu Batuek NATOren bidez urtetan garatutako Errusiaren kontrako xaxatze baten ondorioz, ez horregatik bakarrik, baina baita ere horrengatik, eta orain gerra lehertu egin denean, Estatu Batuarrak ari dira gerra hau ikusten telebistatik, urrundik, apenas arazo ekonomikorik eduki gabe, armak saltzen eta guri gaz likuatua saltzen izugarrizko prezioetan, eta aldiz ekonomikoki eta politikoki gerra hau ordaindu dezakena Europa da. Gerra honen garaile handia, Fernando, Estatu Batuak. Bai, inongo zalantzarik gabe. Indartzen delako beraren polo politiko gisako erreferentzialtasun globala, eta gainera hori pasatzen ari delako Europaren ahultze batetik, berarentzako jokaldi borobile. Bueno, 1001 gai utzi ditugu hor jorratu gabe, nik ez dut kasurik egin prestatu danituen galderei, baina, aski interesgarria, Europa eta geopolitika berriro itzuli da, eta horrekin batera, baita ere Fernando Barrena, erratek bezala, ziklo aldaketa batean, bere lana parlamentuan, aldatuko dela, baina hor segituko dela,
Fernando, plazer bat, espero dut etorkizunen ere izango dugula aukera segitzeko gauz hauetaz solasean. Akaso, ez dakit, ikuspuntu esperantzadoreago batekin. Eta gaurkoan hemen utziko dugu, Fernando, mila esker handiz etortzeagatik. Perfecto, mila esker zuei eta nahi duzuen arte. Ea gaur eta biharko eguraldia nolako izango den. Gaur zerua garbiago egongo da, baina erdi mailako deiak eta goi-hodeiak ugariak izango dira eta tarteka zerua lausotuta ager daiteke. Egunaren amaieran iparraldean behe-hodeiak ugaritu egingo dira. Goizean hego haizea nagusituko da eta arratsaldean haizeak iparraldera egingo du. Temperatura maksimoak 2-3 gradu altuagoak izango dira. Egunaren hasieran lainoa sortuko da eta zenbait lekutan altxatzea kostako zaio. Hortzilarearen hasieran barnealdean lainoguneak agertuko dira eta iparraldean zerua tarteka hodeitsu egongo da, behe-hodeiekin. Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa iparraldean eta iparraldean orokorrean euri pitin bat egin dezake lehen orduetan. Orduak pasa ahala garbitzera egingo du eta arratsaldean eguzkitsu egongo da denean. Haizeak ez du indar handirik izango, hegoaldetik joko du goizean eta arratsaldean iparraldera egingo du. Temperatura maksimoak 9 gradu pare bat igoko dira eta 25 gradura helduko dira leku handitzetan. Eta gaurko bigarren elkarrizketa honetan, erran dugun bezala, euskara kontuekin arituko gara, hain zuzen ere, hor dago ekimen horretaz, hor, herri beraldean, zona euskaldun, edo ez euskaldunean, hori da eztabaidan dagoena, hor da atera den ekimen berri horretaz arituko gara, eta horretarako Iraia de la Torre hor dagoko kidearekin gaude, arratsaldeon Iraia. Kixo. Bueno, mil esker tarte hau gurean izateagatik, denbora gurean hartzeagatik, eta gainera Iraia, horran da, euskara ikaste prozesu horretan, beraz, elkarrizketa hau ere erronka txiki bat, ez da, Iraia? Bai, niretzat pertsoneki bat, bai, kriston erronka bat da, gainera hori, ez zuzenean baina, bai, grabatzen eta hori dana, pixkat lotxa ematen ditu. Eta hori, baina, zehatuko naiz ondo egiten, eta... Sarrera hau ja bikaina izan da, honekin ega baduzu ja, sarrera horrekin. Iraia, kontu hauek aparte, lehenik eta behin, hor dago ekimena, atera da, ezagutzen ez duen jendearen dako, zer da kontu hau, zer da hor dago? Hor dago da, pertsona ezberdinak elkartzen dituen herri ekimen bat dela. Hori, pixkat azteko ez da erakunde bat, ez da antolakunde bat, da herri ekimena, herritik sortzen da. Eta, azkenean, pasaden urtean, azaroaren 20an edo 27an, egin zen lehen ekimena, Kortezen, eta hortik aurrera ekintza ezberdinak, eta, gaurko erronka edo, aurtengo erronka da manifestazio bat egitea, hori, Tuteran, urriaren 22an. Hori da pixka... Urriaren 22an manifestazioa. Tuteran, bai. 5 herritan. Eta hor dago nolabait ere zein da, bere erdigunean hartu duen gaia, zein da nolabait ere bere ardatza, zertaz aritzen da hor dago? Justo, helburu nagusia da, hor dagoko helburu nagusia da, alde batetik egitea sare bat, sare bat egitea pertsona ezberdinen artean, azkenean, helburu ez da bakarrik, ez dago jokatu da euskaldun jendearentzat edo euskaltzalde jendearentzat, baizik eta denontzat, Nafarroko pertsona guztientzat. Orduan, helburu nagusia da, hori, sare bat egitea, eta hortik aurrera, bide luze bat izango da, baina azkenan gure helburu edo gure erronka nagusia da zonifikazioarekin, zonifikazioa legerekin amaitzea, orduan, pixkat hortik joango gara. Ez, bai, zonifikazioaren orokorrean, horren inguruan
gauzak erraten dituzuen, zer den pixket, ezagit ez, zer arazo sortzen dituen azkenean, ez, zonifikazioak, zer hemen, karo, iparraldean batzutan ez dugu ikusten, zer nik uste dut erraten dugula, bueno, bai, ados, Euskara izan marko zuen, ez, Nafar guztiena, kaso, baina, bueno, pues, zentzua du, azkenean, jo que se, zonalde ez euskaldunean, pues, jo que se, pues, besan ere ez diegu inposatu behar euskera, ez? Bueno, ez dakit, hau da igual, modu erreix batean egiten den analisia, eta, pues, pentsatzen duzuek hau, bueno, ez da baidan edo zalantzan jartzen duzuela. Bai, ze hori, guretzat da zeuzer totalmente arbitrario, osea, legeak egiten da edo egin zena da pixkat Nafarroa hiru zati ezberdinetan hori zatituta. Eta guk ez daukagu ez eskubiderik, ez bai, guretzat da eskubidea azkenan, ez? Ni adibidez txikitatik ezin dut euskara ikasi. Orduan orain 20 urterekin euskara ikasten nabil eta hori niretzat da ja pertsonalki eta uste dut herriberako jendearentzat eta eremos euskaldunentzat da pixkat ez dakit nola deitu. Ez arraroa, baina bai injustua. Zergatik nik ezin dut euskara ikasin eskolan, gainera hori, eskola publikoetan, osea, zergatik joan behar naiz, si puedo, ikastola batera, hori, alde batetik, si puedo, ze batzutan ezin dugu, ez dagoela gure herrian, adibidez, nire herrian ez dago. Ez ikastola, eta eskolan publikoan ezin dugu ere ez euskara ikasi. Orduan hori adibidez niretzat, eta jende askorentzat da, zeuzer eskubideren kontra. Ezkenan nik nahi dut, ni Nafarroko naiz bai, eta ezin dut hori egin. Orduan guretzat da, pixkat, euskararen legea dago eskubideren kontra guretzat. Osea, ez dakit, pixkat. Claro, adibidez, inglesa ikasteko bai ez dago arazorik, hau da, ez? Eta frantsesa ere ez, nik adibidez hori. Frantsesa ikasi nuen eskola publikoetan, eta arazoi gabe. Osea, eta geuden klasean 8 pertsona edo gutxiago, eta frantsesa ikasten, eta dana ongi, baina euskararekin, ez daukagu ere ez optatiba bezala, ez daukagu rollo, kasilla hori matrikulan jartzeko euskara ikasi nahi dut edo dana delakoa. Orduan guretzat da, zeuzer eskubideen kontra eta gure eskubideen kontra. Orduan, hori da pixkat gure kritika. Eta azkenean arazoak bai sortzen ditu, eta arazo ez da bakarrik ez ikastea. Ze hori alde batetik da, ez? Baina azkenean da, un poco la pescadilla que se muerde de la cola. Hori izaten da, ez? Ze nik ezin dut ikasi, ordan gero ja, alba dut 20 urterekin, ni nire kasuan, ze orain Bilbon nago ikasten, eta aldut, baina geratzen banaiz hor, herriberan ezin dut. Osea, eta azkenean ezin duzu, eta ja, ezin duzu zure bizitza zoan. Eta hori alde batetik, eta beste aldetik bai, sortzen da, como sentimendua de ez dela nire hizkuntza, orduan zertarako behar dut, osea, eta azkenean guk ulertzen dugu dela Nafarroaren hizkuntza, edo Nafarroaren hizkuntza bat behintzat, orduan hori, edo nik behintzat ez dut onartzen hori. Osea, da, Euskararen Nafarroaren hizkuntza bat, da azkenean lege honek sortzen du sentimendu hori bai. Karo, hor, iraia, pentsatzen dutez, como tentsio gunea edo eztabaida gaiena izango da, justo orain bukaran erranduzun horren inguruan. Hau da, Euskara da Nafarren hizkuntza edo Euskara da Nafarroa iparraldeko hizkuntza, ez? Erraten aldugu, zuko, bai ez duzu, dela Nafarren hizkuntza. Erraten aldugu hori? Zeren batek errango du, ez aizu, barkatu. Bai, Nafarro iparraldean, Pirineoetan hitz egingo zen, baina Tafaldean, Erriberan, hor, Euskara ez da izan, inoiz, gure hizkuntza. Zer erantzungo ziren horri? Gu ez gara historiadoreak, orduan ezin dugu ere esatea noiz bai, noiz ez, baina guretzat ez du galdu inoiz. Ze hori erreflejoa da azkenan ikastolak daude herriberan, euskaltegiak daude, jendea prest euskara ikasteko, jendea bai prest euskara bultzatzeko, orduan guretzat ez da galdu, edo bintzat ez osoa. Baina bai azkenan egon direla eta egoten direla oraindik lege batzuk, adibidez, euskararen legea, eta bai politika batzuk euskararen kontra, eta pixkat bultzatzeko sentimendu hori euskararen kontran herriberan. Orduan, hori guretzat da, zeuzer azkenan ez du egiten kohesioa Nafarroaren edo Nafarro artean, edo ez dakit nola ditu, baina gura artean ez azkenan. Orduan pixkat hori da
gure erronka, ez? Ba, esatea jendeari edo esatea edo pixkat aldarrikatzea, ba, gure hizkuntza dela bai. Osea, gure hizkuntza eta ulertu behar dugu nik nahi dut ikasi, eta herriberakoa naiz, eta eskubide hori eduki behar dut. Eta gero, Iraia gainera, orai aipatu duzuna ze interesgarria, ez? Ez da bakarrik arrazoi demagun kultural batengatik, baitere kohesio kontu batengatik, ez? Azken segurazki herrialde batek partekatzen badu, ez, kultura bat, hizkuntza bat, nola baitere elkarren artean komunikatzeko zera bat, horrek bera egingo du, denen artean komunikatuagoak egotea, ez? Elkarrizketa gehiago ematea, ideien fluxu gehiago, herriberakoak etortzen aldire lasai bastango hitzaldi batera, gu joaten algara ere hango batera, eta ez sentiture akomplejatuak, ez, gure gaztelera mailaren gatik, zeren hori ere gertatzen da, ez, nola baiter badu ere onura soziala euskara bultzatze horrek. Bai, pixkat, hori, kohesioa guretzat da oso garrantzitsua, zezkenan ikusten da euskara ez dela nirea, orduan, como, ez da nirea, da de otra gente gainera, osea, herria da como, bueno, euskara badakitenak, ez dira nafarrak. Hori hasteko, en plan. Osea, nafar sentimendua, hor sortzen dago, nafar sentimendua bat ezberdina, de guretzat euskara ez da gure hizkuntza, ez da ezer gurea, orduan, bueno, pues quien lo hable, igual ez da nafarroa. Orduan, hortik bai, pixkat gure helburua da ulertzea dela gure hizkuntza, eta, bueno, dela esateko. Iraia, izaten duzuean, euskaldunek edo euskara ikasten duzuenek, horren inguruko kezka duzuenek, ez dakit nola baitere estigma bat edo bazterketa sozial bat ere, hau gertatzen da? Bai, gertatzen da. Eta ez da bakarrik, ez dakit nola ditu bazterketa sozial bat edo. Da, igual pixkat gehiago, como, zergatik. Osa, zergatik egiten duzu hori. Osa, ez da beharrezkoa. Joaten ba naiz, hori, Elizondora joaten ba naiz, Altsasura edo berara berdin zait. Gazteleraz. Eta listo, osa, zertarako euskaraz. Zertarako usten duzu burua movida horrekin, ez? Bai, ez da beharrezkoa. Osa, ez da beharrezkoa eta gainera, ez da zurea, orduan, zertarako egiten duzu. Eta ez dakit Iraia ere bai, nola baitere, lotzen den zentzu parlamentari politiko batean, ez? Nola baitere, euskara ikasten duzu ez zarete bildukoak. Eta, bueno, duela urte batzuk gauza gogorragoak, ez? Pentsatzen dut, ez? Nola baitere politizatzen da ere zentzu horretan pentsatzen dut, ez? Gara, ikasten duzu euskara, erran nahi du zarela, bilduko pertsona bat, eta nahi duzula, nizarrakit independentzia, eta hautsi, hor dago lotua, bai, hori dago azkenan oso lotuta herriberan. Ze, da, como, bueno, euskara ikasi nahi duzu, edo euskara ikasten ari zara, edo dara delakoa, zara edo bildukoa, edo bai, okerragoa, hori bai, oraindik esaten da oso okerragoak. Eta, bueno, hor dago... Baina gauza okerragoak, Iraia. Bai, hor dago como gatazka bat, azkenan dago, edo jende batzuk daude, ez dakit, como no se quieren posicionar. Orduan, gai hau, euskararen gai adibidez, ez da hitz egiten. Eta nik adibidez kuadrilla batean daukat beste iritzi bat, edo beste iritzi ezberdinan euskararen kontuagatik, de, bueno, niretzat bai da Nafarroko hizkuntza bat, Nafarroaren hizkuntza bat, no seke, eta ez dut esaten. Ez dut esaten, ze nik ezin dut hori esaten kuadrilla batean, eta nik adibidez nire kasuan bai, eta niri berdin zait. Baina badakit jende batzu, jende ezberdinak daudela, baina haientzat da, zuzer, como gogorra. De nik daukat iritzi hau. Akusatuko dizute Iraia, akaso, ari diezula inposatu nahian zure movida kultural bat, ez? Bai. Bueno, tentsio une horiek, pentsatzut berezi izango dela, ez? Nola bizitzen den euskararen kontuan herriberan, egunerokoan, eramaten baituzu, segurazki seme alabakik kastola batera, bueno, segurazki begirada txar bat baino gehiago izango duzula, ez, zure inguruan.
Hala ere, Iraia, bueno, hau kontu zaila da, baina ezagik, pixkat nola ikusten duzu herri beran euskararen egoera arra nahi dut, bueno, hobetzen ari da, gero teiztun gehiago daude, ez dakit, zein da zuen pertzepzio? Pertzepzioa da pixkat, alde batetik euskararen kontua dago, como pixkat, jendea bultzatzen, jende batzuk behintzat, orain ja ez dauka lotxa horik, osea, ja ez dauka hainbeste lotxarik esateko euskara ikasi nahi dut, edo euskaltzale naiz, eta euskara bultzatu behar dut, edo nahi dut. Orduan, hortik dago jende batzuk, ez dakit, pixkat antolatzen ari direna, edo antolatzen ari garenean, eta, bueno, hori alde batetik, orain hasi da, orain dela 2 urte edo lan hasi da, eta, hori oso ongi dago, baina beste aldetik, egia da, politika eta adibidez euskararen legean hor segitzen du, eta guk ez daukagu eskubiderik ez ikasteko, ez hitz egiteko ja, osea, ez da bakarrik ikasteko. Beti dagoela cosa de ikasteko, baina bai hitz egiteko. Osea, adibidez ni orain noa, ez dakit nora, udaletxera edo beste leku batera, eta ezin dut euskaraz egiten. Zuek ezin duzu egin zuen bizitza euskaraz. Bai, hori beste aldetik. Baina hori, dago como, bueno, igual bi bidez berdin, ez? Alde batetik bai atolatzen ari gara, eta hori dago increíble, baina beste aldetik bai hor dago tentsio hori eta jarraitzen du tentsio hori. Eta gure helburua da pixkat, tentsio horrekin bai, edo amaitzeko edo igual beste hitzak bai edo beste iritziak hor sartzea, ez? Azkenean beti dago hitz berdina, iritzi berdinak, orduan. Bueno, eta guzti horretan, hor dago, ez? Ari du egiten zera aurrera pauso batzuk, txak, sartzen bertze ideia batzuk, euskarari bere isokoa egiten. Deitu duzue manifau, erratek du bezala, urriaren 22an Iraia. Ezagit, badago hor aldarrikapen nagusi bat, baduzue aldarrikapenen zerrenda bat, edo olako zerbait, edo, bueno, orokorrean zonifikazioaren kontrako. Bai, orokorrean da pixat zonifikazioaren kontra, hori da gure helburu nagusia azkenan, lege horrekin amaitzea. Baina, beste aldetik bai dago hori, ez pixat, sare bat egitea eta, jende ezberdinaren artean antolatzea. Ze hori, lehen esan dut, ez? Ez da bakarrik euskaldunentzat edo euskaltzalentzat. Guretzat da kontu bat jende osoarentzat, eta gure helburua da jende oso ezberdinak eta hau izatea anitza eta, bai, ez aniztasuna polita dela. Orduan, hori da gure helburru nagusiak. Daukagu helburu politiko bat, dela, legearekin amaitzea, eta beste aldetik pixkat antolatzea horren inguruan. Iraia, egingo dizut azkeneko galdera bat hauetatik rollo marketingianoa, eta da, zergatik euskaraz solasten ez den pertsona bat, joan beharko zen manifa horretara. Igual pixkat, ez, azkenean guretzat da kontu bat eskubiderekin lotuta dagoela. Guk ulertzen dugu hau, eskubideren alde bazaude. Hor egon behar zara. Guretzat da eskubide bat, euskara ikastea edo euskara bizitzea. Eta guretzat ez da kontua de, nik euskara ikasten dut, eta, ondo edo nik euskara bizi naiz, orduan joango naiz, ez da bakarrik hori. Eskubideren alde, eta da Nafarroa poesioa egitea Nafarroan edo pixkat horrek. Orduan, hori da gure. Eskubide kontu bat, beraz, urriaren 22an, erran dugun bezala, tuteran, ez egit arratsaldeko 5etan, zer duten zehazki, Iraia? Non? 5etan, bai. Arratsaldeko 5etan. Arratsalde 5etan, Plaza Berrian. Plaza Berrian, manifestazioa zonifikazioaren kontra, eta hortxe, pausoak ikusiko dugu hor dago, nolabait ere ari den ematen jauzi kualitatibo bat, edo ez, hor eremu ez euskalduneko, zona horretan, ikusiko dugu, hau, nolabait ere bertze puntua den, inflexio puntu bat, azten diren gauzak aldatzen, behintzat, hortxen, borondatea, ilusioa, ez da falta. Iraia de la Torre, erraten genuen bezala, hor dago ekimeneko, kidea edo sare horretako bertze lagun horietako bat,
Iraia, mila esker zure denbora emateagatik eta gainera euskeraz egiten duzun esfortzu eta ikasketa guzti horiengatik. Mila esker handit. Zuri bai. Eskerrik asko. Hauxen izan da dena gaurkoz, magazinean, bihar ere hortziralean, hemen egongo gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.